Hutsean estaltzeko makina erdi automatikoa funtzionamendu egonkorrarekin, zarata baxuarekin eta energia kontsumo baxuarekin. Erraz alda daiteke eredua pote edo botilaren tamaina desberdina bada. PLC kontrol sistema eta ukipen pantailaren interfazearen funtzionamendua hartzen ditu. Oso erraza eta erabiltzeko argia dena, hutsaren presioa ukipen pantailan doi daiteke. Kapitalaren errendimendu bikaina produktuen tasa kualifikatua ziurtatzeko, huts gradua 0.08 MPa irits daiteke. Lau geltokiek lau tamainako potea jar dezakete, maneiatzeko erosoa eta mantentzeko erraza. Makina aproposada produktuaren iraupena luzatzeko.